Mikel Zarate gaztedi joan jakun, 46 urteaz, baina hainbat lan eginda, hor daukazuez batzuk. Eta bere testuak erabiliz, kantari batzuk, abestiak osatu bezan, esate baterako Gontzal Mendibilek, oker ez banago, 83an edo, ateratako disko baten Mikelen, letra batzuk erabili bazan. Beraz, Gontzal, konta eta kanta iguzu. Hiru kantu musikatu nebazan Mikelen, letraz, ez. Nik 78an edo 77an Deuston ezagutu neban, bueno, ni soziologia ikasketak orduan hasten eta bera ba handik, uste dut filologia irakasle eta handik pasatzen zan, eta pare bat aldiz edo, baina ezagutu egin dut batez be letrangatik. Ba, lehen esan dauzku Adolfo Arejitak oso aurrelaria zala Mikel, eta egia da, aitzindaria zan, ze nik lehenengo batxilerrean, ba, latina ikasi neban baita, lehenengo kurtso bitan, da biten Mikelek hauxe esan eban poesia baten, ez? Nik gero kantau neban, eta hau ez dut zuek kantauko, baina bai poesia esango dut zuet, berea. Eraman ezazu haizetara, eraman ezazu eguzkitara, eraman ezazu baserrira, eraman ezazu hirira, ikastoletara, etxetara, irratira, telebiziora, ez geunkan Euskal Telebistarik orduan, edonora, baina ez sartu mesedez inongo vitrinatan, latinatuta zeuzan hori, ez lurperatu faborez inoiz sekula santan. Bueno, hori, 77an idatzi eban, Mikelek. Eta beste letra esanguratsu bat, nik, diskoaren izenburua be bere letraz egin eban, Hasperen itun izendakoa. Eta berak esate ban, guk herrian eta baserrian, ba, euskara puri-purian egoan, baina hirira sartu behar gendula, ez? Eta nahiko zera zan, desesperantzaz egindako kantua, ze bera hirian orduan, zorionez gustu dut gaur hobetotxo goazela, baina garai hortan, ba, Bilbon apenas egiten zan euskerarik, edo gitxi entzuten zan, nik gogoratzen dut, semaforoan baten bat agertzen zanean, horrela egiten gendula, ez? Gaur zorionez, da Gasteizen zer esanik ez, askoz gehiago egiten da. Bueno, nik uste dut letra hau esanguratsua dela. Baserri kulturaren hasperen itun, betiko leloaren, agonia iraunkorraren oihartzun. Baserri kulturaren hasperen itun, betiko leloaren, agonia iraunkorraren oihartzun. Nahiz eta ahalegindu gizaldien gizaldietan, gure mendien barrenetan, gureak egin du. Zereko badakizu nongo, zeraren badakizunaren, zera bera hil dute, pertsonak hiltea baino hobea ez dena, zena hil dute. 40 urtetan negute luzearen nahita nahiezko, pakezko larriaren beldurretan eta nahiz eta ahalegindu, gureak egin du eta bat, bi, hiru, lau, betiko leloaren zurrunbiloaren zurrupak irentsi nau. Baserri kulturaren hasperen itun, betiko leloaren, agonia iraunkorraren oihartzun. Baserri kulturaren hasperen itun, betiko leloaren, agonia iraunkorraren oihartzun. Zurrumba, burrumba, erremola, zirimola, dardar, negar, esaten eta idazten, hasieraren hasiera, hasieraren azkena, azkenaren hasiera, Azkenaren azkena eta higidura berdezko alegin begi bihotzen zetabean, etsipenezko sorgin eta ene barnean, altzairu eta porlanezko etxe orratzen itzalean, baserri kulturaren hasperen itun, betiko leloaren, agonia iraunkorraren oihartzun. Hala ere, hiriko kutsadura igungarriaren pozoinez hiltzear dagoen nire etorri erdimintsuaren azken arnasaz, kale arteko baserri kulturaren erraietzipenduetan hala ere, loreño bat minikatu zait euskarazko fenixarraren hautsetan. Egundaino argirik eta pozik ikusi eta dastatu ez duen loreño berri margul bat. Bakuntzaz, klixeturiko loreño sendo bat eta usai kolore, edertasun eta umorearen birritxez dudan loreño horren itxaropenezko geroaz maite zoraturik. Kantuka hasi naiz. Inprenta bateko amets ikuspegian baserri doinu zahar baten haizetan. Ene hiriko kultura erditze minetan, moldearen mindura pozezko loretan. Paperezko orrietan, hiri lore anitz, kale eta ahuletan, hiri lorezko hitz. Hiri lorezko hitzez, hiriko hizkuntza, eragindura berdez, loren hizkuntza. Loreño lore lore, lerde eta alai, moldearen kolore, forma eta usai.